Hurrengo hizlaria Iban Arantzabal. Ez inguru honetan Iban Topaguneko zuzendaritzan badabilelako gutako askorentzat ezaguna hurbiletik. Eta Goiena komunikazio taldeko kide da, Goiena komunikazio taldeko zuzendari, eta gaukoan okerrezpanago bertako saketa, esperientzi eta abarrez. Berba egitera torre zara Iban, enaiz askorik luzatuko, galderak prestatzen joan, nik mugatuko diot denbora Ibani eta ekin. Bai. Lehenengo eskerrik asko antolatzaile eta horrela baten duzuen noi, gehi, 30 lagun gare hemen eta atzaldia da eta esterreza eta eskerrik asko zuio bai. Ingot berba Goiena esperientzia zati baten, ez dakitzen bat ezagutzen datu batzuk eta emango ditut. Eta gero sartuko naiz, hainbat gauza aipatu dianak goizaldian, hainbatek aipatu dituztenak, baina praktikara Goienan zelan erondo zen ikusteko. Baina hasi baino lehen nahi nuke jakin, nire diskursua, zuetako zenbat zaozien zuzendaritzakide nunbaiten. Altzauko zure askoa mesedez? Zuzendaritzakide nunbaiten, ez da intzaia. Zuzendaritzakide nunbaiten. 150 gora. Eskerrik asko. Erdi modula bidea erdi gutxik gara bera. Horrela. Gure Goienan, presidentaren eskumenean dauden organoak edo, batzar nagusia, errektore kontseilua, soziala, pentsatzen du kooperatiba baten gutxi gora berakoak ezagutzen dituzuela, beraz ez nahi luzatuko horretan. Denetan dago presidentea, denetan parte hartzen du, ahots nagusia da, ken zuzendaritzan. Hor, kasu horretan, 5 zuzendari gara eta 5 zuzendari 3 emakumezko eta 2 gizonezkoen artean eramaten du zuzendaritza profesionala. Goiena komunikazio taldea kooperatiba elkartea da, eta Euskaltzalen topagune dauke 154, beraz, gehiengoa, enpresaren gehiengoa, Euskara elkarteena da. Euskara Altzalen topaguneena, esan beharko geneko orain, ez da? 119 daukate langileek eta udalek 127. Hemen aipatu dira kogestioa eta elkarlana eta bat gauza gehiago. Gure enpresan horrela dago banatuta agintea. Hori da, batzar nagusia nola banatuta dagoen, eta boskaz ere horrela banatuta dago litzateke, eta rektore kontseiluan berriz, bazkide erabiltzaileek daukaten 4, euskara Euskaltzalen topagunek, izan lukete 4 ordezkari, eta gainera presidentea ere Euskaltzalen topagunetakoa da. Bazkide laguntzaileak 2, hauek dira 2 udaletxe, gainontzeko udaletxeen ordezkari direnak, eta kasu honetan kasu honetan dare Aramaioko alkatea eta Bergarakoa. Eta lan bazkideok ditugu 3 ordezkari. Baina boto hori gabe. Beraz, esan genezake gurea egitura publiko-pribatua dela, beraz, enpresa pribatu bat. Hau askotan esaten dut orzear, eta batzuri enpresa esaten dudalako granoak ateratzen zizkie, beste batzuri pribatu esaten dudalako beste horremeste grano, eta egia esan, niri granori bat ere ateratzen, enpresa pribatu bakarela esan da, irabazi asmorik gabeko kooperatiba, bizio konpartitu duna, nora goazen deno konpartitzen dugu, estrategia adostu egiten dugu 3-4 urtero, eta kudeaketa plan bat onartuta urtero batzarrean, batzar nagusian. Ekintza aldiz, egunerokoa, kudeaketakoa, egitea den hori, profesionala da. Zuzendaritzak eramaten du, hartu edunekin eta lankide guztiekin batera. Presidentean eskumena lehen ikusi ditugu zeintzu dauden, baina zuzendaritza profesionala da kasu honetan. Goiena ez da sortu estatutik, ez kapitaletik, ez alderdi politikoetatik, ez da 1000 bidarren Mondragon taldetik ere ez, gu kooperatiba gara baina ez Mondragon taldekoa, gure herri ekimena da. Lehen enpresa eta pribatua esan dudanean granoa sortzen diren moduan, herri ekimena esaten dudanean ere beste batzuk sortzen zaizkie beste grano batzuk, herri ekimena lotzen da batzarrak, batzar pilo bat eta asanblada pilo batekin.
bueno, orain ez dakit nola esan behar den, lehen Euskararen ajeak argitaratu zenean asamblada debekatu zigun Ibon Sarasolak, eta orain ez dakit batzarra esan behar dudan, ero asamblada, ero. Zia bakizu hau ere aldatzen ari dela. Ez ezkidu sortzen granoak ez batagatik eta ez besteagatik, herri ekimena ere bagara. Beraz, gurea, formula instituzionala barnebiltzen duen enpresa bada. Udaletxeak gutakigun beste badakite. Bai diru kopuruez, bai egiten dugunaz, bai langileekin ditugun harremanez, proiektuez, inbertsioez, dena dakite. Eta hau da kogestioan sinisten dugulako. Gure gantzotzio eta kulero guztien berri dakite udaletxeak, esaterako. Gainera, mugitzen ditugun diru kopuruegatik, auditoritzak eta egiten dira urtero, eta auditoritza horre doaz jaularitzara, aldun dira, udaletxe guztietara, eta barretera. Jabekidea gara eta kooperatiba gara. Kooperatiba elkarte moduan daukagu egituratuta enpresa, 2000 urtetik, eta kooperatiba gutxienez, gainontzeko enpresa beste da efizientea. Kooperatibak ematen du enpresaren eraginkortasuna balio etikoekin batzeko modua, horregatik ere gustatzen zaigu kooperatiba dela esatea, eta hedabideen sektorean lehiakor eta utzigarri izan gaitezke horrela. Berdin, merkatuaren edozein arlotan, pentsatzen dut, esaten dudana, hemen hedabideetako asko ez dituz ikusten, baina uste dut pasa daitekela euskara elkarteetara, kooperatiba gintza, edo pasa daitekela beste hainbat lekutara. Emango dituan arrazoia kooperatiba izateko, nik irakurtzen ditut hedabideen ikuspuntotik, baina pentsatzen dut bakoitzan norberanetik ere klik eginda erabilditzakela. Kooperatibak arduraren kulturaren autosustapena bultzatzen dugu, langileak dira, langileok gara geure buruaren jabe, eta hauen ordezkariaren erabakien erantzule onerako zein txarrerako. Hau da, erantzuleak ez dira batzar orokorrean daudenak bakarrik. Ez bada langileok ere geure erantzule zatipuzka hori du, eta pixuz usten dugu ere batzar nagusian erantzule izan daitezkeen horren zatia. Horrek, arduraz eta zuhurtziaz jokatzea bultzatu du gure enpresan, eta esan daiteke krisi egoeretarako ere honek ematen dituela abantaila batzuk. Okerrago goazenean, denogo goaz okerrago, eta gube jabekide garenez, badakigu okerrago gabiltzanean, pixkat ez dutzen. Bertako lanpostuen mantenimentu eta sustapena bultzatzen dugu, zen lanaren jabe garenez, gure lana defendatzen dugu. Beraz, kapital sustraituan oinarritzen da, eta bertako ekonomiaz bertakoekin egiten dugu lan. Guk ulertzen dugu gure kooperatiba komunitate osoago baten parte dela, esaterako dendari elkarteak ere gure kooperatibako parte ez dira, baina bai gure komunitatekoa, eta beraiekin hain balan egiten ditugu. Beraiekin moduan, beste hainbat arloko eragileekin ere. Bertako ekonomiaz, bertakoekin egiten dugu. Honez zer esan nahi du, badatorre Donostiako Hurbil supermerkatutik anuntzerik ez dugu ala aterako? Ba ez, badakigu hori ere ateratzen, eta gaina behar dugu hori ateratzea gero, hori guztia bertako ekonomiaz, bertakoekin lantzen jarraitzeko. Demokraziaren praktika bizitzaren arlo garrantzitsuan, ze demokrazia betetzen zaigoa, baina hau eraman behar dugu ere lan arlora, eta ez dakizuen elkartetan, zuen mugitzen lekuetan hau betetzen den. Ez gaude pertsonez osatuta bakarrik, pertsona buru jabez gaude osatuta. Lehenengo ikusi duzuen argazkian formazio egun bada, Otalora Jauregian egiten dugunan urkulun, egun osokoa, kooperatiba gintzaz egiten dugu urtero, egun osoko jardunaldi bat. Esan nahi da ez gara kooperatiba eta jazta, eta datozen guztiak moldatzen dira dagoenera, ez bada pertsona formatu egiten dira eta buru jabea dira. Ni beste boto dauka azkenengo sartu denak, bazkide. Bat, erabakietan parte hartzeko eskubide eta bete beharra horrela, eta lanaren emaitzaren banaketan ere zer esana. Kooperatiba guztiei jarri dakizkiok egun puntuak dira, seguruenik zuek bakoitzak klik egin da zuen elkarte eta barreko ere jartzeko modukoa dira. Kapitalaren aurrean lana lehenesten dugu, eta honek ere badauka balioa, gu irabazi asmorik gabeko kooperatiba gara. Aurrezpenak enpresan berrinbertitzea lehenetxe egiten da, estatutuz. Eta helburua da, enpresa bera, granorik atera gabe, proiektuak eta lanpostuak urte luzez mantentzea.
horre ziurtatzen digu ere finkotasun bat, eta horre laguntzen du, gainera, beste helburu batzu betetzen, euskararekin lotutakoak gure kasuan. Autoraketaren praktika jendarteratzea ere bada gure egitekoetako bat, eta ulertzen du nik gaur hemen mesa moten egon da horretarako ere balio beharko lukeela, ez dakit hemen dizema kooperatiba aterako diren, seguren nik gutxi, baina, bueno, gure praktikare izan behar du gauza hauetaz berba egitea, autoraketaren logika zabaltzea. Elkarlanerako bidean biderkatzaile izateko jaio gara, eta horren adibide hon bat daukagu tokikomekin. Euskarazko tokiko edabide desente batzen gara bertan, eta horrek biderkatzaile izateko aukera ematen digu. Praxi lokaletik abiatu, modu naturalean, mekanismo interkooperatiboetan gora, potoloa da, baina tokikomekin zerbait egiten dugula. Hoiena, esaterako, gainontzeko kooperatiben artean, baita administrazioekin zein arlo pribatuko erakundeekin harreman estukoa da. Baina hautan hau esan da, hedabideen agintea hiztun komunitatean dago. Eta hau ez da besterik gabe zera bat, esaldi ponposo bat. Hiztun komunitatean dagoela sinisten dugu eta egunero hori kontutan izan da egiten dugu lan. Gure bezeroak hor daude, benetako bezeroak. Enpresa hizkuntzara pasatuta. Hedabideen aginte hiztun komunitatean zergatik? Beste beste, horrexek ematen digulako bere gaitasun soziopolitikoa. Horre agintea bakarrik heltzen gara arko politiko osora adibidez. Gure irizmenak, modan dagoen kontzeptu horietako bat, dakizue, laguntzen du bere gaitasun soziopolitikoa izan da, euskara ardatz hartu eta gainontzeko lagunen gana heltzeko. Ez bakarrik sektore baten gana edo bestearen gana, baizik eta arko guzti hartu eta denen gana heltzeko. Bere gaitasun soziopolitikoa kudeatu, baina zelan. Momentu ero prest dagoen erabakigunea indartuz, guretzako hau inplikatuak erabakigunean bertan izanez, inplikatuak jabekide eginez, hor jokatzen dute beraiek, garbantzuak ari dira jokatzen inplikatuta daudenak, eta inplikatuak momentu erokoaren erantzule eginez. Momentu erokoa aipatzen dut, ze badakigu zuek eskualtzatu duzuen guztiok, gutxi gora bera, media bat egingo bagenu, bataz besteko izango ditzake hilean behin edo izaten dela zuzendaritza. Momentu erokoaren erantzule izatea hilean behin batuta. Gainera, denporak dira eta hau bizkordoa, ez da posible. Horregatik uste dut, zuzendaritza profesionalean inbertitu behar dugula gehiago. Ahaztu gabe gero esango du moda militantziak eta gainontzekoak, baina zuzendaritzak profesionala izan behar du, derrigor. Ezin gara moteltzen dorre. Implikatuak eta militanteak ezberdin du, eta implikatuak behar dira militante egunerokoan. Hau da, gure kooperatibako lanbazkideak behar ditugu militante egunerokoan dudarik gabe. Ez gatoz ez gara diario basko. Baina militanteak implikatu bizioan eta estrategian. Militante lekua hor ikusten dugu, ez eguneroko anabasa horretan. Ez egunerokoari erantzunez. Ez erabaki batzuk bizkor joan behar direnak geratuz. Ero aliritzira hartutako erabaki ez enpresari muga jarriz. Implikatu zuzen indarrik eta aginterik ez eman da, beste, pasatzen delako, eta behar bada zuetakoren batek zuena ez seguru, baina ondokoarena ikusitako administrazio kontseilu fartzak ditugu erakundeetan, euskara elkarteetan ere bai. Ezer jokatzen ez dutenen aliritziko erabakiak jasotzen ditu motxilan enpresan egunero lanean dabienak. Ezer ez jokatuta erabakiak lasaiago eta errazago hartzen dira, komila artean jarrita errazago. Aginte publiko eta alderdien txontxongilo izatera ere heldu daitezke gure egiturak. Ez daukagulako zuzendaritza irmo bat eta formatua eta eraginkorra. Gainera, zuzendaria
baltzen dira hilean behin, eta, en fin, lankideek zenbaterainoko lan baldintza dituzten, ez da lehenengo puntu izaten normalean. Eta horren adibideak ezagutzen dituzuela seguru, bat baino gehiago dira, ni bintzat ezagutzen ditut, eta seguru ezaguna zaizkizuela. Baldintza negargarriekin daude lankideak, eta hori ezin dugu horrela eraman. Eta erakundeen egitekoa, merkeago egiten duten egiturak ere bihurtu gara zenbait kasutan. Erakundeen egitekoak guk egin lan baldintza prekarioetan, eta hori eusten dagoen egitura profesionalik ezak eragiten du desastre bat izatea gure antolakuntza. Kontuz, militanteak oso garrantzitsua dira. Honekin ez dut esan nahi, beste alde hori estenik egon behar. Ez da gutxiagorik ere, eskerrak dagoela. Ikusten ditut militanteak bizioan eta estrategian, norunzkoa markatzen, iparra markatzen, hasi eta amaituko kanpainetan, segurenik errazago delako horrelakoetan inplikatzea jendea. Ez haunotze darutz alerta, ardatzak zaintzen, esaterako goienan, izan ditugu aukerak publizitatea erdaraz egiteko, diru desenteko poltzekin. Gure erretorekontzio eta batzarra egon dira hor, esaten ez. Segi saltzen publizitatea, baina 13.000 euroko poltza hori ez duzu jasoko. Orduan momentutan kudeaketatik esan duzu, 13.000 euro. Baina, ikusten duzu, bizioa, estrategia ondo eta ardaztuta dagoen jentearekin egiten baduzu lan, horiek direla markatu behar dutenak. Eta horregatik da, kasu honetan adibidez garrantzitsua Euskal Elkarteak 94% izatean. Jarraitu behar dute herritarren pultsua neurtzen, erakartzen, motibatzen, ekitaldietan ordezkari, laguntzen, kritikatzen, 1000 egiteko daude militanteen dako, baina ez da kudeaketa. Nik ulertzen dut kudeaketan ez luketela sartu behar. Edo kudeaketan sartuko badira, sartu behar direla motxila guztiarekin. Ezagutzen dugu jendea asko eta ondo inplikatua egon dena. Lehen bazkaltzen ongaranean atera da Jose Mari musikaren izena. Jose Mari musika moduan inplikatuko balitz jende guztia, diskursonek ez luke zertarako balio. Kontua da, gauden egoeretan eta gauden urteetan, jendea ez dela inplikatzen Jose Mari musika moduan. Eta ez da implikatuko. 2017an gaude eta gauza galdatu egin dira. Eta jentean inplikatzeko modua eta denbora beste badira. Orduan, zenbat dakat? Galderetadako lekua. Kudeaketaren erantzulea orduan profesionalak izatea, langileak norbere lanaren jabe izan da, eta estrategiaren erantzulea militanteak proposatzen dut. Noranzko hori iparra markatzen duena, hori talde lanean egitea. Eta implikatuta den jendearekin eta militantea den jendearekin. Eta honetarako guztirako tresna bat baino ez da, kooperatiba. Ez dauka zertan izan kooperatiba, dudarik gabe. Ni sinisten dut honetan, eta gainera sinisten dudanez predikatu ere egiten dut. Baina uste dut tresna egokia dela honetarako, eta animatzen zaituztet hau, 20 minutuan esan dudana baino gehitxoago lantzera ere. Onaino. Eskerrik asko. Diapositiba minutuko. Galderarik, zalantzarik, gehitzekorik. Nik, Iban. Bai. Aipatu dituzun kontuen artean, aipatu duzu Euskaltzalen topagunek zer presentzia duten eta zer emoten dioten eta guztioi. Behar bada udalen ageratu zaita apurtxo bat zerago, eta bi galdera bat. Zelan izan zen prozesua udalak olako proiektu batean inplikatzeko eta barrura sartzekoa, eta ze onura ikusi zituzten, ze arazo ote ziren edo, eta gero elkarbizitza hortan zelako gauza sortzen diren, zaipatu duzu, dana publikoa dela, oso ikusgarri dagoela dana, ez? Ikusgarri ez, ageriko. Ageriko. Bale. Ikusgarri batzutan urte batzutan. Batzutan ikusgarri eta ez dut lan, ez? Baina pentsatzen dute egongo direla, elkarbizitza hori beti errez dela izango, eta egongo direla bere
bere zerak ere bai, ez? Ez, ulertzen dut elkarbizitza zailagoa litzatekeela kanpoan baleude. Ze egiten duguna barreratik ezagututa, asko zailagoa da egiten duguna ulertzea. Eta kontrara, guk egiten dugunan berri hilero, eta nahi beste txostenekin eta nahi beste aurkezpenekin eman da, gehi auditoritza, gehi gainontzeko danak, transparentzia ariketa handi bada, eta transparentzia ariketak laguntzen du errezelo asko kentzen. Gaur hori egiten dugu 4 urte hemen, ze alkate bat aldatzen den aldiro, azaldu behar da Goiena zer den zerotik. Ez que ja, Goienan egiten dugun arrasate preskontutan hartuta, pues 30 urte baino gehiago dira. Imaginatu ere ez du nahi egin, alkate horiek berri datozenak adibidez, ez palute gure barruan, gure barruko tripak ezaguteko eta barrutik eragingo beraiek ere, beraien iritziekin, batzutan hobeak, batzutan txarragoak, gure moduan. Ez du nahi imaginatu ere egin, zer esango litzateken kudeaketa hori. Transparentzia ariketa handi bada beraiek erabaki gune baten egotea, ahotsarekin eta botuarekin. Esan behar dut baita sortuta dagoela Goiena 17 urte beraz, eta inoiz ez dugula bosketarik egin. Ez dugu inoiz egin, ez erretoreko entzaioan eta ez batzar nagusian, inoiz ere ez dugu bosketarik egin. Esango nuke tartean transparentzia ariketa horregatik dela. Kontrariorik balego ere, edozein alderditan, edozein udaletxetan, zerretan, hobeto legoke barruan eta gugarena ezagutuz. Bestela traba bada. Hasieretan hau kosta egin zen, hasierako urtetan, 2000 urtean, udaletxe batzuk erabaki zuten adibidez bazkide ez egitea, eta ezin bazkideekin, ematen zuten beraien diru laguntza urtero, eta hola jarraitu zuten hainbat urtetan, baina alkateak aldatu ahala, ikusi da onena dela bazkide egitea, konpromiso maila bat eskatzen dio horrek udaletxeari, baina ez horren beste ere, eta kontrara jasotzen duena da, egotea gaia egosten den lekuetan. Eta gaia egosten esaten dudanean, ez da udaletxeak daudela erretoreko entzioen esaten artikulu hau balantzatu duzu onuntze edo beste galderutze. Ez da hori beraien funtzioa. Hori eguneroko kudeaketa da. Beraien funtzioa gehiago da, iparra, tal, eta barrekoak adostea. Eta hori barruan egon da asko sobeto egiten da. Gotzon, ezpa eban ingo galderaik larria, Azalpen bikaina iruditu jat, Iban. Eskerrik asko. Itzela. Ikusten dozu eredu hori transportablea dala, esaterako herrietan, hizkuntz politika, eztabaidatu, adostu eta gauzatzeko foroak sortzeko orduen. Ez igual kooperatiba ereduen, ez? Baina erabakiek hartzeko organoak zelan eratu, bakoitzaren funtzio, implikazio, beto eskubiderik eza, jerarkiarik eza, hori, adibidez, Euskal Elkarteok proposatu geinkela geure herrietan? Bai, bereziki gainera mesfidatzak kentzeko. Ze uste dut, Euskal Elkarteotan ni ere ez dentzuten? Arain? Bai. Bai, bereziki mesfidatzak kentzeko. Ze Euskal Elkarteotan ni ere Euskal Elkarte bateko kide naiz, eta beti izan dugun trabetako bat da, nola saldu egoki gu egiten ari garena ez dela aparteko ezer beraren kontra. Hori izaten da klabetako bat Euskal Elkarte askotan, ez da? Ze gobernu bat egon edo beste egun modu batera mimatua baten gara edo beste batera, begi honez edo txarrez ikusia, baina gobernu hori guztiak ere gure elkartearen parte balira, eta esango dut jabe balira, uste dut horrek lausotuko lukela mesfidantza kopurua ero dana dalako, ez da. Pentsatzen dut badela formula bat. Goiena sortu zenean, hainbat hitzaldi eman ziren orduko zuzendari eta zirenak Goiena eredua txampinjoien moduan pentsatzen genuen zabalduko zela. Txostenen bat, eta holako txosten potolo bat ere egin genuen Goiena eredua Euskal Herrian zabaldu zedin eta eskatu ziguten jaurlaritzatik ere eredu hori azaltzeko eta txosten hori horreongo da nunbaiten kajoian. Uste dut, oraindik ere, 17 urte eta gero, badela eredu bat gutxienez aztertzekoa. Eta gero erabaki. Eta ez da kooperatiba, da beste egitura bat, ondo.
baina erabaki hauek, gauza hauek, erabaki aginte maila hau, erabaki jabetza, nola erabaki behar dituen gauzak, zeinek zer, funtzioak ondo banatu. Pentsatzen dut hori egiteko daukagula, eta Euskal Alkarteak ere ikusten ditut honetan. Ni topaguneko zuzendaritzan nago, eta ja kooperatibizatu beharko genukela esan nuen dela 5 urte edo. Eta tokiko men ere banago, eta pentsatzen dut 2017 18 izango dela, baina kooperatibizatuko dela. Sinisten dut honetan. Orduan, erantzuna da, bai. Zondo, sortuko biko kooperatiboa beste gizbada. Eskerrik asko, Iban. Eskerrik asko zuei.